Gogoratu material paramagnetikoaren kasu partikular bat aztertzen ari garela, non atomoen momentu angeluarekin lotutako zenbaki kuantikoa J bat biren dugun. Eta hainbat funtzio estatistika egiten ari gara, hainbat funtzio termodinamikoak aztertu ditugu, eta oraintxe aztertuko duguna izango da bero ahalmena, zuzenean energiarekin lotutako funtzio bat duguna, funtzio termodinamiko importantea duguna, alde batetik esperimentalki lortu daitekena eta batez ere baita sistemaren informazioa ematen duelako ere. Bueno, orduan, kasu honetan oso simplea dugu, ze energiaren adierazpena ja lortu dugu, hause dugu, energiaren adierazpena temperaturen funtzioan, orduan, zuzenean, volumen konstanteko bero ahalmena duen adierazpena da, zuzenean, energiaren temperaturaren derivatu partziala. Eta zuzenean egiten baduzue, energiaren adierazpen honen temperaturarekin derivatu partziala egiten baduzue, ikus dezakezue erraz adierazpen hause lortuko duzuela. Non hori bai hementxe, guztietan hau borre magnetoia bider B zatika agertzen denez, bi borre magnetoia B zatika horri tita deitu diot, eta horregatik hementxe titaren funtzioan adierazten da. Bueno, hause dugu beraz bero ahalmena, baina berriro interesantea da, ze itxura duen bero ahalmena hori adieraztea, grafikatzea temperaturen funtzioan. Ze hortxe ikusten dalako horrek izango dituen ezaugarri bitxiak nolabait. Eta hori da ondoren egingo duguna. Beraz, hemen egingo duguna izango da hause irudikatu, baina hause irudikatzerako orduan, hementxe ikusten duzuenez guztietan tita zati T agertzen denez, tita zati T, hemen ere, tita zati T. Orduan, temperaturen funtzioan grafikatzea baino, egingo duguna izango da U deitzen diogu tita zati T-ri, eta grafikatuko dugu uren funtzioan, tita zati T dan. Eta gero bestaldetik, hementxe biderkatzen duen faktore hause dugunez, bestaldera pasatzen dugu, zati NK, orduan grafikatuko duguna izango da ez bero ahalmena zuzenean, baizik eta bero ahalmena zati N bider K. Eta horregatik geratzen zaigun adierazpen hause adimentsioa dugu eta interpretatzeko errazagoa. Truko horiek interesanteak dira, gero batez ere, etekin handiago ateratzeko grafikari. Orduan, funtzio hause irudikatzen badugu, erraz ikus dezako nola zerotik hasten dala, alako maksimo bat duela eta berriro zerorantz dijoala. Hementxe interesantea duguna hause, eta hori lehenengo aldiz, hori egin zenean, ikusten maksima hori izateak oso anomaloa zen. Zergatik, ze sistema gehienetan, aztertu egin ziren sistema gehienetan, normalena zen, nolabait bero ahalmena beti handitzen joatea, edo agian konstante baterantz joatea, baina ez maksimo bat izatea. Eta horixe izan zen Walter Scottik, lehenengo aldiz ikusi zuena, solidoetan, maksimo bero bat agertzen dela bero ahalmenean. Eta hori nahiko orokorra da, gero ikusi zen, baina lehenengo aldiz ikusi zenean anomali bat interesantea zen, eta horregatik maksimo horri dezen zaio Scottiren anomalia. Eta nahiko orokorra da batez ere sistemak dituen energia mailak nahiko mugatuak direnean. Eta hori da gure kasu honetan, ez, atomo bakoitzak izan ditzaken energia mailak bi baino ez direlako. Eta hori, nolabait, hori ikusi izateko bakarrik adierazpen honetatik zuzenean horren abstraktua denez, zaila ikustea, baina grafikatzen duzunean orduan bai ikusten duzuela alako maksimo hori duela eta hortik ondorioak ateratzen dituzu. Baita interesantea izan daiteke zein den temperatura txikietan duen adierazpena, horren simplea da, horren nola pixka bat hau zailagoa denez, gero lan egiten baduzu bakarrik temperatura bajoetan, egian interesante egiten zaizu, aztertzea bakarrik honek duen temperatura txikiko limitea. Eta kasu honetan oso arraza da, ze temperatura txiki egiten dugunean, orduan hemen txagertzen esponentzia 0 egiten da, bakarrik eratzen zaiku esponentziala. Edo temperatura handia egiten denean, orduan bi esponentzial hauek eber 0 geratzen zaigu bietan, orduan bat gehi bat, bi basati lau geratzen zaigu. Orduan, zer esanik ez, errazagoa ondorioak ateratzea, daukagun adierazpen honetatik abiatzen bagara, zuzenean hemen txagertzen den esponentzialaekin lan egitea baino, bai? Orduan, gauza horiek interesanteak dira, aztertzea zeintzuk diren limiteak, temperatura handikoak, temperatura bajoko limiteak horiekin lan egin izateko.
Bueno, beraz, hemen aztertu induguna izan da, bero almena, zuzenean energitik lortu induguna, inolako arazorik gabe, eta posible izan da aztertzea solidoetan agertzen den anomali hori, ez? Bero almenak duen anomalia, da maksimo bat duela, beste sistemaetan maksimo hori ikusi ez zelako.